Italiako giroa, pedalkadaz pedalkada egindako kirol sinfonia, egunero ETV batean. Badaukazu milioi bat peseta? Bai? Eta telefonorik? Noski. Badaukazu Bankinterren errentagarritasun gorena. Komisio gabe. Milioi batetik hasita epe komenigarrienean. Bankinter gordailu telefonikoa. Kontrata ezazu zenbaki hau markatuz. 950-350-350. Zure plater garbikaria gogorra da koipearekin? Gogorrena. Eta kaltegabea eskuentzat? Faidi Ultra erabiltzen dut, pH neutroa daukalako eta dermatologian probatua dagoelako. Ama begi... Faidi Ultra, errukigabea koipearentzat, kaltegabea eskuentzat. Non da nire maitea? Amona, politenago? Lehenengo eskola eguna duenen. Zoragarri zaude brusatxo zuri horrekin. Zurearen aldean horizta dago, begira. Lizio batzuek denborarekin horitu egiten dituzte arropak. Eta zeinek ez. Probazazua Felixia berria ekintza kontrolatua duena. Ikustailuan beste arropa horitzen duten bitartean, azek zuritasun paregabea lortzen du. Bai, eta besterik, begira, beste Felixideko jala egiten dute. Azerekin ordea luzaroago irango dizu. Sinestezin, eta desinfekziorik onena ematen du etxe guztien. Harrigarria, azek dena egiten du. Tori, ez dut hauen beharri. Nik ere. Zer moduz nago, amona? Oso polita zaude, bihotza. Erabateko zuritasuna, erabateko babesa eta erabateko desinfekzioa. Felixia berria, azen nolakoa. Eta besteek 2 litro ematen dizkizuten bitartean, azek 2 litro terdi, tamaina ekonomiko eta iraunkorragoa. Hementxe egiten da beretako platanoa, eskuz landua eta berezkoa, eguzkitan ondutako aho goxokoa. Platanorik bat baino ez dago, kanaritakoa. Horregatik begionez erosteko kanaritakoa den ikusi, ara. Eta pikartik badauka, ondo baino beto, kanarietako platanoak, geure gustokoa, goxo-goxoa. El futuro de tus hijos. La compra de tu casa. Tus inversiones. Tu familia. Tus proyectos personales dependen de lo seguro que estés de la vida. Compañía de Seguros Royal Life. Seguros de la vida. Eso, arratsaldeon digula. Labur kontatuko dizkizu egun Saskibaloia partiduaren atsedenaldian, egunak eman dituen notizia nagusiak. Gaur goizean Muskizen eta Artxandan izan diren leherketei buruzko arrasto gutxi dago oraindik. Bizkaiko gobernadore zibilak eta alderdi politiko gehienek erantzukizuna etari leporatzen zioten bitartean, herri batasunak beste susmo bat agertu du eta gerra zikineri berriz ekin ote zaion galdetu du. Kontua da ordea, 2 erasoetan zauritu diren 3 lagunak larri daudela ospitalean. Gurutzetako ospitalean osasun egoera larrian jarraitzen dute gaur goizean Bizkaian izandako atentatuetan zauritutako 3 lagunak. Lehenengo atentatua goizeko 10 aldean gertatu da, Muskizeko La Arena hondartzan. Bertan paseatzen ari ziren 10 alababik esku kartera bat aurkitu dute hondarretan. Hartu dutenean eztanda egin die zauri larriak eraginez. Resurrekzion Basarrate 50 urteko emakumeak ezkerreko eskua galdu du eta 20 urteko bere alaba Arantzazu Gartziak metrailak eragindako zauri ugari ditu gorputz osoan, batez ere aurpegi bular eta sabelean. Ordu erdi geroago aurrekoaren oso antzeko atentatua gertatu da Bilboko Artxanda mendian. Esku kartera baten eztandak eragina hau ere. Honako honetan gizaseme bat izan da zauritutakoa, Agustin Moreno, 72 urteko bilbotarra. Agustin Morenori 2 eskumuturrak ebaki dizkio leherkailuak eta ikusmena galduta dauka 2 begietan. Ikastolen alde inoiz bildutan jendetzarik handiena bildu da gaur Bilbon. Antolatzaileek 1.000 lagun inguru espero zituzten, baina egun osoan egin duen eguraldi bikaina lagun, 120.000-tik gora hurbildu dira Bilboko Abusula Peña auzoan antolatutako ibilaldia festara. Aurtengo ibilaldian bildutako dirua Bilboko auzo horretan ikastola berria egiteko erabiliko da. Eta nazioartean Erich Honecker, eki Alemaniako presidente komunista izandakoren heriotzaren berri sortu da gaur nazioarteko beste zenbait notiziarekin batera. Erich Honecker, Alemaniako Errepublika Demokratikoaren presidentea izandakoa hil eginda gaur Txilen Alemaniako ZDF telebista kateak esan duenez. Honeckerrek Berlingo harresia erori zenetik kanporalde egin behar izan zuen.
lehenengo Errusiara, ondoren Alemanian bertan epaiketa egin zioten, eta iazpikona Txilen bizi izan da. Kuban atzo Belgikako enbajadan sartu ziren 114 lagunek egoitza horretan segitzen dute Kuba eta Belgikako agintariak arazo hori konpontzeko negoziazioetan ari diren bitartean. Orain arte gertatu diren kasuetan, Kubako agintariek ez diete enbajadetan sartu direnei alde egiteko baimenik eman. Kolonbian presidente berria aukeratzeko hauteskunde eguna dute gaur. Hautagaiak 17 izan arren, bik baino ez dute irabazteko aukera. Ernesto Samper liberala eta Andres Pastrana konservadoreak. Sondeoen arabera, biak oso berdindurik daudenez, litekena da datorren ekainaren 19an bigarren buelta egitea. Hungarian berriz hauteskunde legislatiboen bigarren buelta dute gaur. Orain dela 15 egun gertatu zen bezala, oraingoan ere komunista hoien alderdi sozialistaren garaipena espero da. Inkestek diotenez, komunista hoiek aize lortuko dute gehiengo osoa. Kiroletan Italiako Giroan Miguel Indurainek ez du gaur arratsaldean jokatu den Rojoaren kontrakoan, uste bezain lan ona egin. Naparra 4. izan da. Irabazlea lehendik sailkapen nagusian lider zen, Yevgeni Berzin errusiarra izan da. Indurainek liderrak baino 2 minutu terdi gehiago behar izan ditu 44 kilometroko ibilbidea egiten. Eta eguraldiari dagokionez ez da aldaketa nabarmenik espero biharko, eguraldi ona bataz beste eta mendialdean ekaitz arriskua indartu egingo omen da. Temperatura gozoa. Eta gaur, Pasaian, Euskadiko Gipuzkoar aurrezkoaren 14. txapelketa egin da. Finalean 10 dantzarik hartu dute parte eta irabazlea Eduardo Murua Mendiaraz Bergararra izan da, hortxe irudietan duzuena. Bigarrena, Ramon Sánchez aurreko urtegietako txapelduna. Hortxe duzue, irabazleak dantzatu duen aurrezkoa. Besterik ez oraingoz, saskibaloia amaitu ondoren berriz zengo dituzue eguneko albiste nagusiak zabaltxeago emateko prest. Eskerrik asko eta arratsalde. Egunero Italiako Giroa, etapan gertatutakoaren laburpen zabala orduriko nenean. Astelenean umorearen marka guztiak hausten ari den lehiaketa. 22 Jose Felipe Auzmendirekin. Asteartean ETB txapelketa jokoan. Alavés Athletic zuzeneko irudietan. Asteazkenean aurtengo txapeldunak eta lehoiak elkarri erpeka. Bartzelonatik zuzenean. Ostegunean, autonomiarteko ligaren lehia berri bat Vicente Calderondik jasoko duguna. Atlético de Madrid, Sevilla. Ostiralean zine estreinaldia. Maria Barranco eta Antonio Resinesek ia dena dirutruk egiten dena erakutsiko digute. Enrique Urbizuren eskutik. Larun batean futbola sasoi betean, Balaidos futbolzelaitik zuzenean, Celta Barcelona. Igandean, primerako erronka bizi-bizian, Valencia eta Atlético de Madrid nor baino nor, autonomia arteko ligan.